etxean bezala sentitzen nahi. Bertako txistulariak hasi, lagun mina ditut, euren ikasleak, lagun minak, gaurtik aurrea Tolosako banda bihotzen eraman gai. Eta, bueno, eskerrak eman tartea batu duztelako gurekin egoteko. Biz moduan, atzeikantak eskeniko izuet. Atzeikantak da, bakarlarian errepertorioan, ikonotako bat edo ezagunenetako bat gintza bai. Eta hoxe, pozik nikoa, oroitzapen ahazte zeinak